dugu jentea da pertsona dira. Eta pertsona horiek posiblazio izango dira euren altxor nagusia, ez? Euskaraz bizitzeko aukera ematen dit, gauzak beste era batera antolatzeko aukera ematen dit, eta beste mundu bat, beste herri bat, amesteko aukera ere ematen dit. Gure unibertsitatea, batez be, gure unibertsoa. Zehazki bat egiten detelako ueuk sorreratik izan duen helburuarekin, Euskal Unibertsitatea sortzeko proiektuarekin. Uste dut ueuk lan oso garrantzitsua egiten duela, euskararen prestigioaren alde unibertsitatean eta euskal komunitate zientifikoa trinkotuz, Euskal Herri osoaren ikuspegiarekin eta Euskal Herri osoko Euskal Unibertsitate baten aldarria bizirik mantenduz. Benetan sinisten dut, erronka itzauela daukagula eskuartean euskaraz eta online funtzionatuko duen unibertsitate hori gorpuzten. Talde lanean egiten dugu lana, eta proiektuak aurrera ateratzen ditugu elkarrekin. Eta, esan ere, behar izan dudanean, plaza eskaini didala nire ikerlanak gizarteratzeko, eta oso eskertua nagoela. Haupa, ueu! Niretzako, ueukide izatea bada aukera bat, euskalgintzaren sare hori bertatik bertara ezagutzeko eta bertan parte hartzeko ere bai. Euskararen eta unibertsitatearen arteko zubiak eraikitzeko, euskal komunitate zientifiko-intelektuala biltzen laguntzeko, eta unibertsitate gaiak ekoitzi eta gizartearen esku jartzeko, egin zaitez ueuko bazkide. Niretzat ueu bada unibertsitatea edo goi mailako ikasketak eta gizartea uztartzen duen erakunde bakarra, esango nuke. Paper garrantzitsu dauka, sare lana. Ueukideok sare sentitzen gara. Eta askotan gaztetik hasten den sare hori bizitzan zehar luzatzen dugu. Benetako sarea da. Ueu sortu zuten zoroek ikuspegi bizionario zutelako, euskara zientziaren mundura zabaltzea eta zientzia euskarara ekartzea hain zuzen ere. Badakigu gauzak aldatu direla, baina ilusioa eta gogoak mantentzen dira. Zer izango litzake Nafarroa, Euskal Herria, euskarazko etengabeko formakuntzarik gabe. Ikasteko eta irakasteko aukera pila bat eman dizkit eta guztia euskaraz. Euskal Unibertsitateak 50 urte daramatza Euskal Unibertsitatea sortzeko bidean 11 proiektu eraikitzen. Eta iruditzen zait gure herrian gisa hortako nazio mailako proiektuen beharra duela bai euskarak, bai jakintza unibertsitarioak, ikerlariek, ikasleek, irakasleek eta oroak euskal komunitate osoak. Berritzarrekin natorkizue ikusentzelu emaiteok. Udako Euskal Unibertsitatearen kidea izaitea oso zaila baita. Soilki euskuntzak maitatzen ditutenentzako baita. Bereziki, euskara maitatzen duten euskaldunentzat. Ueu niretzat beti izan da belaunaldien arteko zubi bat. Zerbait okurritu eta egiteko espazio bat. Eta esan dezaket niri ueuk bizitza aldatu didala. Ueun gaude saltsa asko dagoelako egiteko, eta hori denak euskaraz egin nahi ditugu. Euskal jakintzagaiak eta beste hainbat jakintzagai euskaraz lantzeko ueuren lana nabarmena eta gauza beharra da. Eta horrek aukera hori eman dit, jende asko topatzekoa, asko ikastekoa, alderdi guztietan, persona bezala aztekoa, eta profesionalki ere aztekoa. Zu bezalako euskaldun ikertzaileekin bat egiteko. Urteak joan eta urteak etorri, ueu jakin izan du baldintza eta premia berrietara egokitzen. Nik uste dut ueu dela gaurko euskal gizarteak behar duena. Proiektu, sortzailea, eraginkorra, ilusionagarria eta lagun artean egiten den amets bat delako. Uste dut ezinbestekoa dela eta giltzarria Euskal Herrian, Euskal Unibertsitatean sinisten dugunontzat. Eta egiazko xantza bat izan da enetzat, euskaraz erakasteko aukera eman baitit, gure maleruski iparraldeko eta frantziako sisteman gaur egun zuzen bidea euskaraz erakastea ezbaita
posible. Orduan aukera hori eman dit, Euskal dun ikerlari eta erakasle eta ikasleekin trukatzeko. Euskal Nafarren ikuspuntutik, UEU deskolonizazioa gauzatzeko pensamentu kritikoaren eraikuntzaren ari den unibertsitatea da. Egia da oraindik ez dakidala oso ondo zer egiten dudan Euskal Unibertsitatearen alde, baina imaginatzen dut lan egitea eta hor egotea dela kakoa. Así que etor zaitezte etxe honetara. Eta gauza bera egin dezakezuzu, beraz, animatu eta egin bazkide! UEU niretzat da euskaraz eta kalitateko formakuntza jasotzeko toki ehar bat. Eskerrik asko halako ikastaro interesgarriak sustatzeagatik eta ezagutza eta ikerketa euskal gizartean barreiatzen aritzeagatik. Gizartearekiko erantzukizuna, euskararekiko konpromisoa, izaera parte hartzailea. Hori eta askoz gehiago da Udako Euskal Unibertsitatea. Euskal Unibertsitaterako bidea proposa dalako, eta euskal gaiak lantzeko bidea emoten dabaleko. Animetan zaituet UEUko bazkide izatera. Horixe da UEUk eman didana, asko. Euskera, jakintza eta lagunak. Lagun asko eta asko eta asko. Euskal Herriko Unibertsitate Euskaldunaren bidean UEU! Beti bide lagun! Egin bazkide! Euskerak behar dauen proiektu bat dala, dude barik. Eta animatzen zaituztet beste guztioi ere, euskara errotik hartu eta jakintzaren mundua euskaraz eta euskaratik lantzera. Euskal Unibertsitaterako bidean lanabez ezinbestekoa delako, herri jakintza nahi dugulako eta jakintza herriarentzat nahi, egin zaitez UEUk idea. Euskal gizartea ezagutu nahi bauzue behia, euskaraz lan egin nahi bari bauzue, UEUn sartu zaitezte bazkidetu eta UEUko ikastaroetan parte hartu ezazue. UEU bere biziko pieza da herri honen biziraupenerako eta eraikuntzarako, ez bakarrik euskararentzako arnasgune bat delako, baizik eta pedagogikoki eta ezagutzaren produkzioan parentesi bat suposatzen duelako, baina batez ere nazio ikuspegi batetik egunero herria egiten duelako. Gauza serioak egiteko modu divertigarri bat eta esparru askotako jende berria ezagutzeko aukera. Gure ikerketa lanen euskaraz egiteko eta zabaltzeko aukera eskaintzeko, bereziki Ipar Euskal Herrian euskara normalizatzeko eta ofizializatzeko urratsak emateko akademiatik. Bete eta bete da bizi! Aupa UEU, gora Euskal Herria! Esango nuke gauzak beste modu batean egiteko lekua dela, euskaraz lan egiteko eta bizitzeko leku bat dela, eta gertutasunean eta lagunen artean aurrera egiteko aukera eskaintzen digun lekua. Nire ustez, UEU disiplina anitzeko erakunde akademiko bakarra da, bere lana euskaraz egiten duena eta Euskal Herria bere osotasunean ulertzen duena. Euskara eta euskal kultura dira UEUren ardatza. Horrengatik eta etorkizunari eta mundu zabalari irekia dagoelako, naiz UEUko bazkide. Izan genezakeen, izan daitekeen unibertsitate bat euskaraz eta gurea. Ikuspegi kritikoa, ikuspegi eraldatzailea, partartzailea, giro ezin hobea, giro hurbila, horizontaltasuna, irakasle, ikasleen artean, islari, entzuleen artean. Ni ere UEUkide naiz, ikaragarrizko lana egiten duelako euskarazko etengabeko prestakuntzan, gradu ondokoak sustatzen, argitalpengintza akademikoan eta bar. Eta horrez gain eta seguruenik batez ere, aukera ematen digulako profesional euskaldunoi beste profesional batzuekin harremanetan jartzeko eta lankidetzarako azken batean. UEUko bazkidea naiz, euskal kultura eta zientzia eta ikerketa bultzatzen lagundu nahi dudalako. Elkarrekin da posible eta egin UEUk idea. Elkarrekin da posible eta egin UEUk idea.